duzue jostailu berri bat erosten zizueteneko ilusioa? Bai ez da. Hala ere, ilusio hori etorri bezala joan oizen sarri. Aspertu orduko jostailu haietako asko ahaztuta gelditu ziren apal edo ganbaretan. Aldiz, erosi beharrean, norberak sortzen badu, jostailu hori ahaztezin bilakatuko da, berezi, eta gainera sortze prozesu bera ere aberasgarri bezain divertigarria izan daiteke. Bildu etxean dituzun materialak, kartoiak, tapoiak, botoiak, oihalzatiak, sokak, zaborra zirudiena altxorra bihur daiteke. Diseinatu egingo duzun jostailua zure neurrira. Tela zarrekin egindako panpina, kartoizko gaztelua, edo plastikozko botila batekin egindako espaziontzia. Imaginazioak ez du mugarik. Sortu taldean eta gozatu bidea. Familia edo lagunekin elkarlanean ideia gehiago sortzen dira, eta ederki pasako duzu. Guk espaziontzi bat egin dugu, eta zuk, zure lehen jostailua egiteko prest? Ekin lanari!